Dakizuenez, aurreko astean, proposamen bat aurkeztu genuen abiadura handiko trenarekin lotuta, beste batzorde batean, gobernantzako batzordean, hain zuzen ere, zeinetan eskatu genuen, azterketa soziologiko monografiko bat egin zezala, prospekzio soziologikoen kabineteak, lehendakaritzatik kudeatzen dena, hainbat inkesta eginez obraren inguruan. Beti ere, zenbait kontu argituz lehenago herritarrek erantzun ahal izateko ondoren. Proiektu osoaren kostua, trena martxan jarriko den benetako data, EAEtik kanpoko loturak, Nafarroarekiko, Lapurdirekiko, Burgosekiko, Kantabriarekiko, merkantziak eramateko aukera errealak, alegia, edozein parte hartze prozesutan bezala, lehenik eta behin jendea informatuz eta ondoren parte hartu ahal izateko, ezta? Izan ere, Jaurlaritzaren azken inkesta, esan nuen bezala, HT-ari buruz 2012an egindakoa zen eta oso mugatua. Kasualitatez, 2010-tik 2012ra proiektuaren aldekoak jaitsi ziren 13 puntu portzentual, 68%tik 95%, eta horrexegatik Jaurlaritzak erabaki zuen ez egitea inkesta gehiago. Eta erabaki hori aurreko astean berretsi zen hemen legebiltzarrean. Karpetazo eman nahi zaio gaiari. Gaur hona ekartzen dugun proposamena ezberdina da, baina hildo antzerako batean koka daiteke. Gure herrian inoiz egin den obra garestienaren eta luzarokoenaren gobernantza eredu eskasa eta haren inguruan dagoen informazio opakotasuna hobetzen saiatzeko hildoan hain zuzen. Eta beste proposamena bezala, non bakarrik eskatzen genuen inkesta bat edo inkesta batzuz osatutako azterketa bat, gaurkoan eskatzera gatoz nahiko gauza simplea, baina gure ustez funtsezkoa dena. Abiadura handiko trenaren inguruko informazioa gardenagoa eta herritarrentzat errazagoa izan dadin. Alegia, Jaurlaritzak Euskal Y-koaz 3 hilabetero argitaratzen duen informazio txostena osatu dadila Arabako eta Bizkaiko informazioarekin. Eta baita, egin behar da nabardura, Bergarako lotunearen informazioarekin ere, izan ere, lotunea dakizuenez, basati 2 dauzka Gipuzkoan, Arrasaten eta Bergaran. Hori bezain simplea, 3 hileko txostenean, eman dadila Euskal Y-koa delakoaz informazio osoa. Ez soilik Gipuzkoako zati bati buruzkoa, orain arte egin den moduan. Duela 7 urtetik ona, egiten eta argitaratzen diren txosten hoietan, 3 gairen inguruko informazioa ematen da. Lizitazioen eta esleipenen egoeraren ingurukoa, aurrekontuaren egoeraren ingurukoa, eta obren egoeraren ingurukoa. Eta egokia iruditzen zaigu. Informazio egokia dela uste dugu. Txostena bera egitearen ekimena, Ana Oregi sailburuak 2014an abian jarri zuena, ona dela uste dugu. Argitaratu zen lehen txostena, okerrez bagaude, 2014ko irailaren 30ean egindakoa da. Interesgarria da, ekimenaren berri eman zuenean, 2014an, Oregik, 3 hileko txostenean argitaralpen hoiek kokatzen zuela gardentasun osoz jokatzeko asmo batean, ezta? Eta hori noski ondo ikusten dugu baita ere. Naiz eta gogorarazi behar den, erabaki hori hartu zela Euskal Kontuen epaitegiak 2013an argitaratu zuelako txosten bat, non 2011ko HT-aren inguruan Jaurlaritzak egindako kontratuetan salatu zituen hainbat irregulartasun. Hala ere, ongi etorria gardentasun osoa ematera etorri omen zen txostena. Bide batez, txostenak iragarri zituenean 2014an Oregik beste gauza bat ere iragarri zuen, obretarako legebiltzarkide batzordekideen bizitak. Eta ez da bakar bat ere egin inoiz, okerez bagaude 14 urtetako obretan. Akaso ez legoke gaizki batzorde honetako presidenteak bizita bat antolatuko balu, Ergobia inguruko obrak bizitatzeko, Hernani Astigarraga tartean dagoena, eta antza han zubi ikusgarri bat egiten ari dira bertan, oaintxe bertan.
Eta bide batez, bizita horretan ere, Astigarragatik mugaraino egin nahi den guztiaz azalpen batzuk in situ jaso zitezkeen. Beraz, hortxe usten dute eskaera hori. Dena den, txostenekin jarraituz, uste dugu aipatutako gardentasun oso horretan gehiago sakondu daitekela eta gainera oso modu errazean. Eta gaur hemen proposatzen duguna, helburu horrekin egindako proposamen zehatz bat da. Egia da, orain arteko hiruhileko txosteneko informazioa mugatzen dela Jaurlaritzak enkomienda bidez zuzenean kudeatzen dituen tarteei buruzko informazioa ematera. Alegia 2006an adostu ziren Gipuzkoako 20 tarte hoiek barne hartzen ditu, ia 70 kilometro batzen dituztenak, eta bertan, azken txostenean ikus daiteken bezala, 1.950 milioi gastatuta daramatzagu, ia 2.000 milioi, eta horietatik 225 milioi gainkostuak dira. Eta soilik, Jaurlaritzaren enkomiendari dagokionez, oraindik falta da Hernani Astigarraga tartea, obretan dagoena, oraintxe bertan esan dudan bezala, eta gero baita ere falta da Astigarraga Irun osoa, oraindik proiektuak egiten ari direla okerrez banago. Eta txostenak ere jasotzen ditu beste enkomienda batzuk. Adibidez, Donostiako geltokia eta Ezkio itsasoko geltokia. Eta imaginatzen dugu Bilboko eta Gasteizko sarreren hitzarmenak sinatzen direnean, hoiek ere sartuko direla txosten honetan ematen den informaziora. Dena den uste dugu badela garaia proiektuaren ikuspegi osoagoa emateko. Eta zati batzuk ez badira Jaurlaritzatik zuzenean kudeatzen, Arabako adarrarekin, Bizkaiko adarrarekin eta Bergarako lotunearekin gertatzen den bezala, uste dugu Jaurlaritzak informazioa koordinatzeko lana egin zezakeela. Koordinazio lana egin beharko lukeela gardentasun oso horren izenean. Adifekin, Mitma ministerioarekin edo dagokion Espainiar erakundearekin. Are gehiago, egungo koiuntura politikoa zein den ikusita, zeinetan 2008ko irailetik alderdi sozialista dagoen, bai Jaurlaritzako garraio sailean, bai Espainiako gobernuko garraio ministerioan, uste dugu eskaera honek inoiz baino zentzu gehiago daukala, ezta? Uste dugu, egungo koiuntura politikoak gaur hemen eskatzen ari garena modu bizkor samar batean gauzatzen lagundu dezakeela. Uste dugu, telefono dei batzuekin, email batzuk trukatuz PSE eta PSOEren artean, hemen gaur eskatzen duguna erraz egin zitekela. Herritarrek eskertuko lukete, Euskal Y-koaren bilakaera osoa erraz ikusiko luketelako. Eta noski, idealena litzateke Espainiak zuzenean kudeatzen duen beste obra tarte baten informazioa ere sartzea txostenean. Aste honetan bertan, berriz ere lizitatuko dela iragarri dena. Hitz egiten ari naiz Astigarraga eta Irun artean 3. erreila sartzeko obra. Egon dena 3 urte baino gehiago geldirik eta geldirik jarraitzen duena gaintxurizketako tunelean. Obra bat nahiko ondo laburbiltzen duena Euskal Y-koarekin orokorrean gertatzen ari dena. Parisko trenak Donostiara iritsi behar omen ziren 2019-irako, hori esan zuen Inigo de la Sernak 2017an, eta obra oraindik geldirik dago, esan bezala, gaizki esleitu zelako eta gaizki planifikatu zelako. Gaizki esleitu zen, batetik, enpresa bati, Koprosa, 128 baino gehiagoko bajadarekin eman zitzaiolako obra. Baja temerario bati, esleipen temerario bat eginez. Eta kasualitatez, enpresa hori kiebrara joan zen 2018an. Gaizki esleitutako obra hoiek hasi ondoren. Eta gaizki planifikatu zen bestetik, aste honetan, iragarri delako, obra berdin-berdina lizitatuko dela berriz 6 urte ondoren, askozaz ere kostu handiago baten truke. 2015an lizitatu zen 33 milioi eurotan, eta orain, 2021an lizitatuko da 59,3 milioitan. Alegia, 6 urtetan,
obra berdina 180 garestiagoa izango dela kalkulatu du Adifek. Alegia, Espainiako gobernuak. Horren errua Eusko Jaurlaritzarena da? Ba ez, baina entzun alduzue kritikaren bat Jaurlaritzarena? Zero, ez da ezer entzun. Izan ere, badirudi ez dutela zer ikusirik lakoak kudeatzen dituen zatiek eta Madrilek kudeatzen dituen zatiek. Eta hoixe gainditu nahi genuen, proposamen honekin, oso modu xumean nahi bada, gutxienez, bi erakundeek kudeatzen dituzten tarteetako informazioa batera jarriz, hobeto ikusteko proiektu osoaren bilakaera, bai teknikoa, bai ekonomikoa. Gu informazioa ematearen alde gaude. Informazio ahalik eta gehien ematearen alde gaude. Hoixe esan zuen Berasaluze andereak aurreko astean. Inkesta bat egitearen kontra, egin baino lehen. Alegia galdetzearen kontra, omen dago Jaurlaritza, baina informazioa ematearen alde. Bueno, ointxe daukazue, aukera polit bat, hori erakusteko.